Kaixo. Aupa, bikote ongi etorri. Ongi etorri. Bueno, arratsaldeon, eta nor etorri da Agurnerekin? Kaixo, Paule, arratsaldeon. Zer esaten da? Zer moduz, Paule? Zer moduz? Ongi? Ondo. Bueno, haze festa ibili duen, etxekoek ikusiko balute, nola ibili den hemen atzera eta aurrera dantzan. Oso pozi dago. Oso gustora dago, Paule. Bai. Paule oso pozi dago. Bueno, gustora Paulerekin, Agurne? Oso. Bai, ezta? Begira. Laister, datorren astean, Paulek 3 urte beteko ditu? 3, bai. 3 urte, jaunditzen ari da. Azkar gainera. Bai. Azkar ari da. Eta zer modu joan dira, 3 urte hauek, Agurne? Puf! Bueno, gogor, baina ondo, pozik. Zoriontsu, bentsat. Oso gogor, baina oso zoriontsu, bai. Intensoak izan dira, 3 urteak. Bai. Everestere egotzia moduan egunero igual, ez dakit, ez nahi inoiz igo, baina puf, imaginatuta, bai. Bai, Agurne, ama bakarra zara. Bai. Horrek asko komplikatzen du kontua, ezta? Bueno, ez dakit zer dan ama bakarra ez izatea, orduan, baina badakit ama bakarra izatea zaila dala benetan, gogorra da, baina, bueno, baina bere alde onak asko badauzko. Pauli, itxoin. Oso pozi dago. Bai, Paule beti dago pozik. Paule pozi dago bere amarekin. Eta lasai, eta egon da hila pozi gainera. Bai. Zuk, Agurne, ama bakarra izatearena betidanik etzen eukan hori buruan, ezta? Ez, Maitane komentau dauena, bai, ez? Ez dakit jaiotzen zara, eta, bueno, bai kasi, ez dakit ze... Jo, Pauli! Jaiotzen zara, eta ikasi, ez dakit zer, bikotea, ez dakit ipuin hori, ez? Kontatzen dotzue, dala bizitza. Eta, bueno, batean esaten duzu, baina ni ama izatea nahi dut, ez? Eta hor hasten da abentura. Gutxo bera, ez? Bai, etzan nire plana, esan etzan nire plana ama bakarra izatea, ni nire plana zan ama izatea. Baizuko 36 bat urterekin esan dugu, pentsatu zenuela, bueno, ez zenuela aitarik edo bikotekiderik nahi, baizik eta alaba bat nahi zenuela. Bai, eske nik izan itxun pare bat harreman olan pizkat luziak, ez? Eta, Paule, mesedez. Eta bapatian, bueno, konturatu nintzen, ez dakit. Lasai. Konturatu nintzen pizkat, ateratzen nintzala, ez dakit. Nire buruan akan, ez, ama izatean nahi neban, baina, kao, zer, aita bat, ez dakit. Eta egun baten esan nuen, nik ez den nahi aita bat. Osa, nik alaba bat, edo seme bat, bueno, alaba bat, gauzatian bezala. Nik alaba bat nahi neban, ez. Orduan, esan nuen, nik ez den nahi bikote bat. Eta nire lagunak eta bikote bat, gero... Ez, nik ama izatea nahi dut. Nik ez dut, ointxe bertan ez den nahi bikote bat, edo aita bat, ez? Eta ez dut behar. Nahi baldin mozu utzi ozu, lasai, hemen ere lehen gustora ibili da. Lasai, etxean bezala, Paule. Eta ingurukoei zure asmoa, zure ideia azaldu zenienean, zer moduz? Ondo, bildurra batzuk bai, eraitak, bildur pizkat, baina ondo. Ez emozionatuta nahiten naiz. Zuk esan zenien, beraien laguntza beharko zenuela, baina inor morroi egin gabe, ez da? Claro, hori da. Ni laguntza bai, karo, bakarrik egon da, barkatu, Lasai. Bai, laguntza beti etortzen da. Laguntza derrigorrezkoa, bestela, nik bueno, ez baniman ditxuan nire gurasuak edo anaia, eta gero, bueno, lagunak ez dakit. Dauzkana lagunak dira, hundialak. Agurne, zergatik unkitu zara? Jo, pentsatzen, oroitzen. Laneko lagunak, nire lankideak, bueno, beti laguntzeko prest, ez dakit, betik errestasunak, ez? Eta orduan, nire lankide batek esaten dit, Margaret Thatcher naizela. Naizelako oso, ez? Eta pentsatzen hasten zara eta esaten duzu, benetan daukatzuna inguruan, ez? Nera naia eta nire gurasuak, pasada bat. Horregatik unkitzen zara, ezta? Horrek esan nahi du Paulek familia handia dukala, ezta? Bai, karo, noski. Ama bat, baina gero kriston familia. Anaia izango da, ezta? Anaia izango da. Hori zein da? Paule, nor da hori? Eta hori? Izasku? Bere ama puntakua da, eta nera nahian bere aita puntakua. Bere bautizuan. Eta denak inguruan, ezta? Bai. Hori da, zortea hori. Hori? Aita?
Denak inguruan. Amatxo ez da bor. Aizu Agurne, eta Bueno, aurdun zeundela jakintzen nuenean? Nik egin nitxuan lehenengo bi tratamentu, eta gaizki aterazian, lehena, izan zen, irati. Eta hirugarrenian ja ondo aterazanean, etxian nengoen bakarrik, ze, karo, abuztua zen. Paulen ama puntatua da nire lehengusina izaskun, bere egunian jarri zidatelako Paule, nire barruan, ez? Eta, basan noen, nire lehengusina nagusiena, tal, eta horregatik. Eta abuztuaren 13an proba egin eta positibo, eta neuan holan goizeko sortzerek, eta, ostras, eta oin? Bale, ja. Orduan, oin ja positibo, bale, eta oin? Eta ez nekien zer egin, oza, ez nekien zer egin, telefonoz deitu edo ez, edo berri, ez nekien. Eta, mirari bat. Niretzako izan zen mirari bat. Papatea, ja. Oza, ez dakit, nik euromiliotetan jolasten dut astero, ez da, baina, ni loteria berekin. Baize, Agurne, gauza bat da nahi izatea, eta beste gauza bat da lortzea. Bai. Eta hor denbora pixkatxo bat pasatu zen. Bai, nik erabaki nuen ama bakarra izatea, hasi nintzen informazioa bilatzen, ze klinika, ze tratamentu, ze tal, eta ja martxan hasi nintzen 38 urtekin, ez? 37 urtekin. Eta aurdun gelditu nintzen 39ekin. Orduan, klaro, denbora bat da, eta gainera, ez dakit, pentsatzen dugu, nire medikoak esan zidan, eske zu pentsatzen zinua, lehengokuan, ala, jazta, oza, aurdun gelditzen dela supererreza, eta da oso zaila, eta ni, izango da zaila, baina ni bai, ez dakit, nik nire buruan beste irudi bat, ez? Eta no, begira. Txiki-txikia, Paule txiki-txikia. Lau hilabete. Eta orain txikia ikusten dugula, nola gogoratzen duzu lehenbiziko aldiz aurpegitxoa ikusi zenion eguna, jaio zen eguna? Nik aukin hauen aurdunaldi bat superona. Baina erditze bat, txarra. Oso txarra. Poltza apurtu eta 4 egunetara orduan jaio zen, azkenian. Luzea, eta, oso luzea, gogorra, psikologikoki oso gogorra. Baina, ja, eman sostienean umia eta jazta, osea, jazta, hemen dago, osea, eske ja benetakua da, osea, ja ez da, ez dakit, ikusten dozu ekografiak, tal, eske ja benetakua da, eske hor dago, jazta. Pasada bat. Azken egunotan. Eta horrazten da beste fase bat. Horrazten da, igual, benetazko realitatea, ez? Zoiaz etxera, bakarrik, behar duzu erosketak, eta esaten duzu, umea edo erosketak. Eta esaten duzu, online, ez? Ez dakit. Dutxau behar zara, eta baina zelan, osea, eske zelan dutxatzen naiz, edo ez dakit, dana da, tio bibo bat bezala, ez? Dragon Khan, totala. Baina, bere zailtasunekin, eta baina, ondo. Kriston harremana sortzen da, zezauz zuberakin. Hori zuzara, Paule, hori zuzara. Hau da, felizidadea hau. Bera da zoriontxua. Eta, zeuk esan duzuna, ez da, bion artean sortzen da zilborrezte oso indartxu bat, ez? Bai. Egunero zagote elkarrekin? Bai, azkenian ni nire bizitza eta ondo, baina da lana Paule, Paule lana, lana Paule, Paule lana, eta danetarako, ez? Ez dakit, nik albaldin badet Paule eramaten dut toki guztietara, ez? Zantzidatena non datortzeko, eta eske Paule da nire realidadea, orduan Paule nerekin dator. Gogorra, bai, baina eske zer, osea, eske hau aukeratu dut, eta orduan, jazta. Eta jun behar baldin naiz, ez dakit, lagun bat bizitatzea, ni Paulekin noia, eske holan da, hantxe bianaz. Agurne, zuzara, hautazko ama ezkon gaben elkartekoa, ez da? MSPE, elkarteko kidea zara. Zertarako balio dizu elkarteak, eta zer eskatzen duzu ezuek? Bueno, guk eskatzen dugu gure familia eredua marko legal batian errekonozitzea, ezta? Familia eredu mota asko daude eta gu beste bagara. Eta oraindikan
ez gaude rekonozituta. Bai, hartu. Orduan guk hori da nahi duguna, lehengoz eta behin behintzat esatia bai, familia, osea, guraso bakarreko familiak horrelakoak eta horrelakoak dira, gure ezaugarriekin. Hori da, behar dugun lehenengoko pausoa. Ze, azkenian ez baldin bazara existitzen marko batian, araututako lege batian, dekretu batian, zara existitzen. Zoritxarrez ez zara existitzen ezertarako ia.